Dorrita García naz, matematikan eta estadistikan doktorea, eta astin egiten dut lan. Astin, modelo matematikoak erabiltzen dotaz populazioen abundantzia estimatzeko, euren esplotazio jasangarria eta efizientia ziurtatzeko. Betian iguzi eta hau izen jatez asko matematikak eta institutoan nengola kuriosidadean dize sortu jaten ia segaitik betetzen ziren erabiltzen genduzen formulak eta propietatiak. Horregaitik erabiki naben matematikak ikastia. Unibertsitatien nengola mundu guztixen pentsaten zaben irakaskuntzan amaituko nabela beste anbituetan etzegolako eredurik, baina nik arginekan ikerkuntzan ingure nabela lan. Orduen karrera amaitu nabenien, astin amaitu naben. Eta hainbat urte daramatzat hemen. Hasi nintzenien, nire gaur egungo bulegoen, zauen neska bakarra eta 10 bat gizon. Eta gaur egun danak neskak gara. Horrek islatzen dau, gizartien pasatzen ari dana, gero eta emakume gehiago garela zientzia eta teknologian, baina oin gure erronka urrunago heltzie da. Horregaitik animaue gurotaz kuriosidade edo bokazio zientifiko-teknologikoa dekien neska guztixe aurrera ikie eta euren ametsak jarraitzie. Así que, animo!